Kaixo eta ongi etorri guztioi Mondragon Unibertsitateko graduen online ate irekietako jardunaldietara. Ezertan hasi aurretik azalpen batzuk eman nahi dizkizuet. Oraindik hasi eta jardunaldia bukatzen dugunera arte, aukera daukazue galderak zuzenean egiteko. Hemen pantailaren behealdean galderak egiteko tokia daukazue eta bestalde goitik behera dagoen zutabe honetan sarean dauden pertsonek egiten dituzten galderak ikusteko aukera ere badaukazue. Hau esan da, Ainhoa Larrañaga aurkeztea baino ez zait geratzen. Ainhoa Larrañaga Mondragon Unibertsitateko irakaslea da. Kaixo Ainhoa eta ongi etorri. Eskerrik asko. Jar gaitezen momentu baten Ainhoa datorren ikasturtean unibertsitatera saltoa eman behar duen ikasle baten azalean. Zuk zer usten duzu Mondragon Unibertsitateari buruz pentsatzen hasi beharko balitz kontutan izan beharko lukela ikasle honek? Bueno, nik ikasle horren lekuan jarri ezkero 3 alderdi azpimarratuko nituzke Mondragon Unibertsitateari dagokionez. Lehenengoa izango litzake unibertsitateak enpresa eta erakunde desberdinekin daukan harreman estua. Bigarrena izango litzake metodologia aurreratua, irakaskuntza prozesuan eskaintzen duen metodologia aurreratua. Eta hirugarrena berriz mugikortasunerako ikaslei eskaintzen dien aukera. Lehenengo puntuaren harira, jakinekoa da Mondragon Unibertsitateak enpresa eta erakundeekin daukan hurbiltasuna, baina benetan zertan gauzatzen da hurbileko harreman hori? Mondragon Unibertsitateak badauka ezaugarri berezi bat eta da izaera kooperatiboa. Mondragon Unibertsitateak kooperatiba bat da. Eta kooperatiba izaera hori dela eta badago Mondragon korporazioaren edo Mondragon taldearen barruan. Eta horrek badauka isla zuzen bat ikasleen ikasketa prozesuan. Besteak beste aukera eskaintzen dielako unibertsitateak ikaslei taldeko kooperatibetan bai praktikaldiak egiteko, bai gradu amaierako proiektuak burutzeko, eta hori bada nolabait ikasleak daukan aukera poli bat lan mundura saltua edo jauzi bat egiteko. Bai. Eta ikasleen erabakitze prozesu horretan aipatu duzu garrantzitsua dela baita ere metodologia ezagutzea. Zer esango zenuke Mondragon Unibertsitateak bereziki eskaintzen duela bere aipatu duzun metodologia aurreratu horren bidez? Bueno, metodologiari dagokionez badaude 4 atal, ez? Lehenengoa izango litzake metodologia konpetentzietan oinarritzen den metodologia bat eskaintzen duela. Eta baloratzen dira talde lana, zeharkako konpetentziak, hizkuntzen trataera, nik uste dut hor badagoela foko importante bat. Bigarrena izango litzake ebaluazioari dagokiona. Mondragon Unibertsitateak eskaintzen du ebaluazio jarrai bat eta orokorrean esan genezake nahiko ebaluazio metodo aurreratuak eskaintzen dituela. Hirugarrenari dagokionez badauka ikasketa prozesuak oso enfoke praktikoa. Ahalegintzen gara nolabait irakaskuntza prozesu hori praktikotasun ikuspegi batetik burutzen. Eta bukatzeko berrikuntza eta nazioartekotze prestakuntza azpimarratuko nituzke. Nazioartekotze horri helduz eta aldi berean hasieran aipatu duzun 3. puntua, mugikortasuna. Zertan datza mugikortasun hori? Azkenean ikasle bat gradua egiten dagoenean kanpoan egonaldi bat egitean bakarrik geratzen da edo beste zerbait dago guzti horren atzetik? Ez, gure helburua da nolabait ikasleak atzerrian egiten duen esperientzia eta ikaste prozesu horrek gero isla bat izan dezala ikaslearen kurrikulumean bertan, ezta? Orduan badauka aukera diploma bikoitzak egiteko, gradu amaierako proiektuak burutzeko atzerrian, hau da, gauzatu dadila edo nolabait isla bat izan dezala bere ikasketa prozesuan. Benetan aukerak anitzak dira, Eta galdetuko nizukena da, Mondragon Unibertsitateak guzti hau ze eskaintzatan txertatzen du, ze eskaintza daukagu Mondragon Unibertsitatetikan gradua egitera doan ikasle batentzako? Mondragon Unibertsitateak nahiko aukera zabala daukala esango nuke, ezta? Eta orokorrean 4 ezagutza esparru desberdin dauzka. Alde batetik badaukagu ingenieritzen esparrua eta ingenieritzen esparru horrek baditu bere baitan 3 azpitalde. Alde batetik badaude pixkat industrialak eta IKT-i dagokien ingenieritza motak, badago osasuna eta badago energia ezagutza esparrua. Beste alde batetik, badaukagu enpresen kudeaketarekin lotutako ezagutza esparru bat baita ere, eta horren barruan kokatuko genuke ekintzailetasuna. Eta gero baditugu hezkuntza eta komunikazioa, eta badugu azkenik badaukagu gastronomia zientziekin lotutako ikasketak gastronomia zientzien fakultatean. Eskaintza guzti hau non ikas daiteke, nun dago kokatuta Mondragon Unibertsitatea? Bueno, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatea Eskoriatzan eta Aretxabaletan kokatzen dira. Ingenieritzen esparruko ezagutzei dagokionez, Arrasaten,
Donostia aldean eta Goierrin dauzkagu fakultateak. Enpresa ezagutzarekin zerikusia daukatenak Oñatin eta Bidaso aldean. Eta gero Bilbon badaukagu berrikuntza faktoria edo berrikuntza gune bat baita ere, eta bukatzeko gastronomi zientzien fakultatea Donostian. Oso ondo. Orain arte Ainhoa komentatu dugu ikasle batek bere erabakitze prozesuan kontutan hartu behar dituenak, baina ikasle horrek egin du Mondragon Unibertsitatean gradua, pasatu ditu gurekin 4 urte, eta ze ate irekitzen zaizkio orain, ze aukera dauzka? Alde batetik, Mondragon Unibertsitatea gainerako unibertsitateetan moduan oso ohikoa bihurtu da gradua bukatu ondoren gero unibertsitate masterrak egitea, eta orduan horretarako aukera eskaintzen dugu. Bigarren nolabait bide moduan aipatuko nuke lan mundura jauzia egitearen aukera, eta hirugarrena lan mundura jauzia egitearen aukera, baina gure kasuan igual jarrera ekintzaile batetik, ezta? Uste dut gure ikasketetan ahalegintzen garela baita ere sustatzen autoenplegua edo pixkat jarrera proaktiboa. Bueno, Ainhoa, guzti honekin esan beharra daukat jakitu naizela batetikan ikasle horiek arrakasta izan dutela, aukeratu duten bidea aukeratu dutela, eta bukatzeko eskerrak eman baino ez dauzkat. Eskerrik asko, gurekin egoteagatik eta eskaini diguzun arretagatik. Eta orain, gure hizketaldian bitartean edo elkarrizketa bitartean sartu biren galdera horiei erantzuna ematen ahaleginduko gara. Horretarako, gurekin dauzkagu gaur hemen Mondragon Unibertsitatea osatzen duten 4 fakultateetako ordezkariak.